deskubritu du zientzilari talde batek. Pertsona normalen superpotereek arazo bakarra dute. Ez dute ezertarako balio! Batean, inolako arazorik gabe. Une oro, Burkina Fason dagoen eulibizien kopuru zehatza jakiteko superboterea. Nor naiz ni, zuekin nagoenean. Ni ez naizen beste bat. Zuen begiradak eragiten nau. Zuen presentziak. Zuen arnazak, ilunpean. Ukina zazu. Sentina zazu. Gera zaitez hor. Pam, pa, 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 pa.